Maialen, Mendi, Iger eta Zeni gara. Eta herrikirola, Daribia eta geometriari buruz hitz egingo dugu. Eta teoretziak aipatuko ditugu. Gaur 2025ko ekainaren 13 dugu. Eta bideko eta lehenengodeko lagunak irratsaio dibertigarri bat prestatu dugu zuentzat. Gaur zuekin lehenengodeko Jarean, Enoa, Beñat, Jon Ander eta Izel daude gurekin. orain urtebetetzak aipatuko ditugu. Lehenengoako Ibai eta lehenengozeko Elaiakutak betetzen dituzte. Bigarren Ako Lea, bigarren Beko Ander, Rif, Mai, Ane eta Ametxek urteak betetzen dituzte. Zorionak denoi! Irratizaiarekin da horrela. Kaixo biteriko lagunak, ni Andu naiz. Menua esango dut eta geometriari buruz hitz egingo dut. Menua hau da. Lehenengo platera kinoa ekologiko dun dilistak jango ditugu. Bigarren platera ajo arriero atuna jango dugu. Postrerako fruta jango dugu. Pentagonoa 5 alde 5 erpin eta 5 angelu dituen poligono bat da. 3, 4, 5 alde. Bost angelu hau pentagono izena du. Kaixo biteriko ekarriak, ni Julen naiz. Eta eguraldia eta zirkulua deskribatuko dut. Gaur eguraldia eguzkitsua dago eta temperatura 18-24 gradu bitartekoa da. Zirkulua biribila da eta ez du ez erpinuik, ez alderik, ez oinarririk. Zirkulua. Kaixo entzuten eta garriak, ni Maialen naiz, astearen egunak esango ditut eta asmakizun bat esango dut. Ean horretik asmatzen duen. Gaur ostirala da, atzo osteguna izan zen, bihar larun bata izango da, etzi igande izango da eta etzi da mostelena izango da. Lehio bat zabalik eta ditu arginarik, ez da ezin da piztu, errepikatuko dut. Lehio bat zabalik eta ditu arginarik, ez da ezin da piztu, zer da? Kaixo entzule maiteak, ni Malen naiz eta herrikirola buruz hitz egingo dut eta triangeloa deskribatuko dut. Nekazaritza aizkora lan tresna zen. Triangeloak 3 alde, 3 erpin eta 3 angelu dituen poligono bat da. Hiru angelu, 3 alde eta 3 erpin. Kaixo entzule maitagarria, ni Mendi naiz. Hondarribiari buruz hitz egingo dut eta prisma deskribatuko dut. Hondarribiak 10 auzo ditu. Akartegi, Alde Zaharra, Amute, Kosta, Arkol, Kondutz, Jaizubia, Mendelu, Porta, Puntala eta Zimizarga. Prismak bi oinarri dituen poligono bat da. Kaixo entzule maiteak, ni Igar naiz eta herrikirolei buruz hitz egingo dut eta lauki deskribatuko dut. Herrikiroletan berdintasuna dago neskek eta mutilek indarra dutelako. Neska eta mutil guztiak izan daiteke aizkolariak, trentxalariak, harri-jasotzaileak edo izan nahi dutena. Lauki, lau aldek,
angelu dituen poligono bat da, lauki. Ni zelin naiz eta hau esfera bat da. Eta ez du erpinik ez alderik ez angelurik. Ni porton bizi naiz eta eratu dena dago. Eta txokolatezko helatua gustatzen zait. Kaka eta oilarra kurrukuku. Goiko kaleko arkupetan kukuak kuku. Aurrak kaka eta oilarra kurrukuku. Eta bukatzeko biteriko ikasleak eta irakasleak faltan botako ditugu. Eta hurren urtean bordarin egongo gara. Eta horre Zumendiak abeltaren koreografia egingo dugu. Zazpietara guztien gainetik. Mundua gaur bukatzen dela badakit. Zeru beltzean zu festa Zumendibi. Lurra lehertzen eta airean dantzari. Zoriontsuak izan, aurrera lehenengo maila. Talaia irratiko entzuleak, lehenengo deko lagunak gara eta hemen gara berriro zuekin ikasturteko azken irratsaioan. Azelana egin duten bigarren mailako lagunek eta zenbat ikasten dugun berekin astero. Jarek izan duen bezala, gaur kurtso honetako azken irratsaioa dugu eta datorren astean udako oporrak hartuko ditugu. Juhu! Baldakizute ezin den Hondarribian udako lehen ospakizuna. Noski badakite leizei Hondarribian Euskal Herriko beste herri askotan bezala ekainak 23an San Juan bezpeira ospatzen dugu.
arratsalde horretan Kaizarrean San Juan zua pizten da, urteko egunik luzeena eta gaurik motzena ospatze horrela udarari hasiera ematen zaio. Gose ditenen izenean, Vatikanoa erortzen ikusi. Da zure eskutik debekaturiko egin, tiroka dabiltzan aurrak jolasetan ikusi. Preso ditenen izenean, arresiak zutan ikusi. Da zuretzat, udarako gau luzeak Ze gogoak oporak iristeko. Eta piztinara joateko garaia. Ze gogoak oporak iristeko. Bai, baina, denak oporrak iristeko desiatzen. Bai, baina, denak oporrak iristeko desiatzen gaude eta udara hurbil dugula ospatzeko asmakizun batzuk esango ditugu. Adi egon, ongi entzun eta zatozte gero erantzunekin. Hortxe doaz! Artean argizpi berriak ikusi. Zuretzat udarako gau luzeak abesti honen akordea. Zuretzat Euskal Herriko gailurrak zutik gaudenaren seinale. Ez da pijama, ez da gatz, igerian ibitzeko jantzi hau fata. Errepikatuko dut, ez da pijama, ez da gatza, igerian ibitzeko jantzi hau fata. Da zure eskutik udarako gau luzeak, udarako gau luzeak, udarako. Da zuretzat udarako gau luzeak. Bigarren amakizuna, 23. Gauean, zer ospatzen da, errepikatuko dute. Ekaino 23. Gauean, zer ospatzen da. Da zuretzat udarako gau luzeak abesti honen akordea. Da zuretzat Euskal Herriko gailurrak zutik gaudenaren seinale. Da zure eskutik beldurrik gabe bizi. Hirugarren asmakizuna. Itxaso ondoan bizi naiz. Hainbat hanka eta bi atzapar. Alboetara bakarrik ibiltzen naiz. Eta lehenengo mailakoen poltsa paintzen egongo naiz. Berriro esango dut. Itxaso ondoan bizi naiz. Hainbat hanka eta bi atzapar. Alboetara bakarrik ibiltzen naiz. Eta lehenengo mailakoen poltsa paintzen egongo naiz. Udarako gau luzeak abesti honen akordea. Da zuretzat Euskal Herriko gailurrak zutik gaudenaren seinale. Hortxe doa, azkena eskolak oporretan daude, jolasean denbora pasatzen dugu. Eguzkia eta zeru urdina. Zegaraian gaude errepikatuko dut, eskolak oporretan daude, jolasean denbora pasatzen dugu. Eguzkia eta zeru urdina. Zegaraian gaude. Udarako gau luzeak abesti honen akordea. Da zuretzat
etxe lantokin. Zure eskutik kilometroak egin, herriaren begietan ospatzerik ikusi. Gose ditenen izenean, Vatikanoa erortzen ikusi. Zure eskutik debekaturiko egin, tiroka dabiltzan aurrak jolasetan ikusi. Preso ditenen izenean, arresiak zutan ikusi. Kaixo, no zarete. Paula eta Aiko gara. Eta zer gelatik, zatozte? Bigarrenatik. Eta zintzu dira erantzunak? Bainu jantzia, San Juan bezpera, karramarroa eta udara. Primeran, eskerrik asko! Kaixo, no zarete. Kaixo, no zarete. Akez, Martxelo. Eta zer gelatik? lehengo be. Venga, eta zintzu dira erantzunak? Bainu jantzia, San Juan sua, karramarroa eta uda. Oso ondo, eh? Bai. Venga. No zarete. No Barrurago. No zarete. Unax, irai, Eta zer gelatik? nelengoak, nelengo de. Eta zintzu dira erantzunak? Soi laguntza pixkat, ez? Irai? Laguntza pixkat, ez? Bainu jantzia, karramarrua, San Juan sua, Udara. da, uda, Fuerte. uda. Vale, eskerrik asko. No zarete. Magi, Rif. Eta zer gelatik zatozte? bigarren be. Venga, eta zintzu dira erantzunak? Bainu jantzia, San Juan bezpera, karramarroa eta uda. Oso ondo, asmatu dituzte Jan Ander? Bai. Oso ondo. No zarete. Nora, libe, Eta zer gelatik zatozte? bigarren ze. Vale, eta zintzu dira erantzunak? Bainu jantzia, San Juan bezpera, karramarroa eta uda. Primeran, eskerrik asko. Venga, barruraino. Venga. Kaixo. No zarete. Leo, ada, Eta zer gelatik zatozte? lehenengo zetik. Venga, eta zintzu dira erantzunak? Bainu jantzia, San Juan sua eta uda. Primeran, eskerrik asko. Hala, eta orain azkenak. Aurrera. Kaixo, no zarete. Bigarren deko Lola eta Laia. Oso ondo, eta zintzu dira erantzunak? Maialen erantzuna da telebista. Vale, Maialenena Maialen telebista zen? Primeran. Eta lehenengo mailakoa, bainu jantzia, San Juan sua eta uda. Oso ondo, eskerrik asko. Mila esker. Bidean aurrera egin, negarrez bizi direnen, irrifarrea ikusi. Zeruko dei grisen artean, argizpi berriak ikusi. Udarako gau luzeak abestionen akordea,
Txolondo, denak asmatu dituzue. Hauek dira asmakizunen erantzunak. 1. Baino jantzia. 2. San Juan bezpera. 3. Karramarroa. 4. Uda. Zorionak! Da zure eskutik udarako gau luzea, udarako gau luzea, udarako. Agur, benur eta jan jogur! Da zuretzat Euskal Herriko gailurrak zutik haudenaren txendaldea. Da zuretzat udarako gau luzea eta beste honen akordea. Da zuretzat Euskal Herriko gailurrak zutik haudenaren txendaldea. Da zuretzat zure eskutik kilometroak egin, herriaren begietan ospatzerik ikusi. Gose ditenen izenean, Vatikanoa erortzen ikusi. Da zure eskutik debekaturiko egin, tiroka dabiltzan aurra jolasetan ikusi. Preso ditenen izenean, harresiak zutan ikusi.